zera! Gabon, Miluzeo, gabon guztioi, gabon, Ilaski, gaur gurekin bi lehiakide berezi ditugu. Bai, oso oso bereziak. Juan Mari eta Andoni Luis, biak bankeroak eta negurikoak. Bai, eta ze, ze egingo duzue gaur irabazitako diruarekin? Zuloak bete eta burbuia inmobiliarioak estali. Ba, has gaitezen definizioen probarekin. Zei zifra dituzue hortxe? Kopuruiek orain emango dizkizu egun definizioekin lotu behar dituzue. Adost, prest, bai, seguru! Az gaitezen ba. Aurtengo, lehenengo bost hilabetetan, bankoek izan dituzten irabaziak. 1.000.000.000 euro, ez? Ez gizona. Oie, krisia jo baino lehen irabazten genituen. Aie bai garaiak. 1.000.000.000 euro. Bankuek jasulten diru laguntza guztia? Orain bai, 1.000.000.000 euro. 2012an, bankuek familiei emandako maileguak. Euro bat. Ederto mutilak erantzu zuzena, osondo! Orain, 2008 eta 2013 bitartean, bankuek enpresa txikiei eta ertainei emandako maileguak. 1.000.000 euro, zozen matearen. Erretiro hartzean geratuko zaizuen pentsioa. 88.000.000 euro. Bankoitzaren zat, eh? Banko Santanderreko beste horri bezala. Bankuek emandako erreskatetik itzuli duzuen dirua. 0 euro. Bai jauna, bikain! Ederto, Juan Mari eta Andoni Luis, osondo txalobero bat! Tira, dirutza polita irabazi duzue, agian mailegu bat emateko moduan zaudete, ez? Bai, bai, egia. Eta gero zer, etxe bizitzan arte ordainetan, ez da? Era, hostia! Agarra, jotzen!